Bueno, ba, penaz, baina horri txuri horietan nik ez nuke zer idatziko. Gure esku dago plataforma nik ez dut errekonozitzen ere autoridadea bezala, ez dolako egiten iruditzen zait. Ez dola egiten herri honek daukan gatazkaren planteamendu egokia. Orduan, errotik oker dabilen norbaiti ezin zaio zer esplikatu, esan egotezan ere ez dut errekonozitzen. Kanpaina horretan gustatzen zait leloa. Baina leloa kontraesankorra da, beraiek proposatzen duten jardunarekin. Gure esku baldin badago zerbait, ez da eskatu behar. Zurea baldin bada, ez duzu eskatu beharrik. Gure esku dago jakina, euskaldunon esku dago gure askatasuna, inork ez diko emango. Eta nork emango digu gutxiago gure menderatzailea baino. Nora eskatuko diogu berari eman diezagun, kendu diguna, lapurtu diguna, nahita, violentziaz, eta bar, ez da, hori da kontraesankorra. Beraz, gure esku baldin badago zergatik eskatu, ez da. Oinarrizko eskubideak ez dira eskatzen, ez dira adosten, ez dira... En fin, eskubideak egiten dira edo errespetatu edo konkulkatu. Guri konkulkatu zaigu herri bezala dagokigun askatasun nazionala. Bai? Orduan, eskubide hori urratu da, eta ez diogu urratu digun horri eskatuko, ze hori da ematea berari boterea berriro gure gainean, ez da? Beraz, eskubideak hasteko ez dira eskatzen, hori litzateke lehenengo zera. Behar duzu, hori ere egia da, inork ez du defendatuko zure eskubidea, zuk ez baldin baduzu indarrik hori defendatzeko. Eskubidea dauka indarra duenak, eskubideak ditu indarra duen horrek. Zuk izan dezakezu, espainolek badute etxe bizitzarako eskubidea, ez baduzu dirurik, inork ez izu bermatuko, ez da. Bizitzeko eskubideare badugu, baina norbait zu baino indartsua baldin bada, hil egiten zaitu. Gaixotasun batek ere, hil egiten zaitu. Punto, indartsuagoa da zu baino, zuk ez duzu indarrik horren kontra egiteko, punto, hor bukatzen da dena. Beraz, eskubideak eskatzen du indarra, hori hasteko. Eskubidea ez da gauza bat, enten natural eta hor artifizial ezagit, gure gainetik dagoen ente batek errespetatuko duen zerbait, da? Guk borrokatu behar dugun zerbait, baina ez dira eskatzen, eta are gutxiago, ukatzen dizun horri, ez da? Hori bat, baina gainera, ez dute eskatzen independentzia, beraz, osea, ez da helburua dela independentzia eta hori egiten diotela eskatu eskubide bezala, dagokiguna, por cierto, bai? Aski izateko eskubidea, independentzia askatasuna da, sinonimoa dira, eta badagokigu, baina hor okerra litzateke hori eskatzea, baina behintzat helburua inork ez luke zalantzan jarriko, ez da? Hemen, eskatu egiten dena da, erabakitzeko eskubidea. Horrek implizitoki daukana oso hauzago horra da, ez da? Euskal Herriak erabaki du. Hain zuzen ere askatasuna behar duela. Erabakita duen talde horrek osatzen du Euskal Herria. Erabakita ez duen horrek utzi dio euskalduna izateari, baina hori ez da iritzi bat, hori izanik esaten dudan zerbait. Ez denioke galdetuko frantses bati edo espainol bati, aleman bati edo bere herria normalizatua taske duen bati, ez denioke galdetuko. Aizu zure herriaren independentzia nahi duzu? Hori absurdo bada. Ez dago munduan aske bizi nahi ez duen herririk. Beraz, zuk esaten bali maduzu, galdetu behar zaiola, ari zara herriaren existentzia bera ukatzen. Herria. Eta horren ordez ari zara esaten gizarte bat badagola, baina herriaren ukazioa da. Hori, nik uste hori larria dela. Ez du, Euskal Herria existitzen da. Eta existitzen delako badagozkio eskubide batzuk, horien artean nagusikita lehenki askatasun nazionalarena. Bai? Beraz hori larria da. Gainera, parean jartzen duz, ez du, bozkatu behar balima duzu, independiente izan, hau da, aske izan, edo mendeko segitu, ari zara parean jartzen, zilegi den zerbait, eta askatasuna, eta delitua den zerbait. Imperialismoa ez daukera bat, ez da sensibilidade demokratiko bat, zilegi, errespetagarria beste batzuen artean, ez barkatu, imperialismoa delitua da. Orduan, zu ari baldin bazara jartzen, aukera bezala, hola segitzea, ari zara zapalkuntza bera ere ukatzen. Ze ezagit, jipoituta den emakume baten egoera ez luke inork ezagit aukera bezala jarriko. Denok jakintzat ematen dugu emakume horrek indarra baldin badu behintzat horri badagokiola askatasuna. Aukera bezala ez da kontemplatu ere egiten hola segitzea delitu bat delako. Orduan, planteatzen baldin baduzu aukera bezala ari zara esaten hori ezala delitua. Imperialismoa ukatzen ari zara berriro ere. Orduan hor gauza asko daude, en fin, nik ezagik jendean oraino konturatzen den horretaz, agian jendea borondaterik onenarekin, jendeak egia da, herri honek badu mobilizatzeko gaitasun bat,
en fin, inertzia batzu badaude, baina ez ari sakon-sakonean, behiratzen bali mauzu hor zer dagoen, dago gure arazoaren ukatzea, ni horrez nagutea aurkituko. Batzu iruditzen zaie, dela erabakitzeko eskubidea dela, autodeterminazio eskubidea, gauza bera, baina beste modu batez esan da, ba, ber, etxaia horrela, ba, bueno, beste izen batekin eta ber, bueno, kamelatzen dugun eta ez. Autodeterminazio eskubidea da askatasun eskubidea, sinonimoak dira. Da, herri batek bere existentzia utxagatik daukan eskubidea aske izateko. Eta gonda, zerbait automatiko beharko lukena, baldintzarik gabe, negoziatu gabe hori da, zerbait de facto, bai? Orduan, autodeterminazio eskubidea ukatzea da, erabakitzeko eskubidea. Karo, imperialismo egongo da pozpozik, ze gainera, karo, bozkatzera baldin bagoaz. Eta jadanik imperialismoak modifikatutako oinarri soziologiko hori, hau da, majoria batzu fabrikatzen ditu, hortan ere badatza kolonizazioa eta, hemen genozidioa egon da, eta kolonien zera, implantatzea, izakera nazionalen ere aldatzea, ideologiaren toksizidade horren bitartez, eta bar, orduan, karo, aldez aurretik fabrikatutako majoria horiek onartuko ditugu? Ha, primeran, osake, hiltzen gaituzte herri bezala, suntxitzen gaituzte, likidatzen gaituzte, eta gainera, haizu, demokratikoki, bozkatu dugulako, espainol izaten segitu nahi dugula, esedez. Ni horrez naute aurkituko. Jadanik erabakita duen herri horrek antolatzen duenean bere resistentzia, antolatzen duenean bere independentzia, hor bai, eta hori datziko dut horri zurietan, nola egin. Baina, nire anaiarreba dira, hain zuzen ere, jadanik erabakita duten horiek. Gainerakoak espainola dira. Herri kolonizatu batean dagoen aniztasuna, da, denetan iguala. Menderatzaileak eta menderatuak osatzen duen hori, hori da hemen dagoen aniztasuna. Eta sentitzen dut, baina nik beste horiek ez ditut kontutan izango. Ez dago munduan herririk horiek kontutan hartzen dituenik. Herri batek askatu nahi baldin badu, bere emanzipazioa nahi baldin badu, egin beharko du, emanzipaztu nahi duten horien artean antolatu independentzia. Besteak kontutan hartu gabe, boterea guk hartu, hemen biziko dira denak, boterea guk izango dugu, guri dago kogulako, punto, komplejuri gabe,